Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 19 da asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Milaka lagun elkartu dira Iruñan aberri egunean, bakea, burujabetasuna eta demokrazia, Euskal Errepublika leloa aldarrikatu dute EH Bilduk deitutako manifestazioan. Horrelakoa da Ukrainiako errefuxiatuei Nafarroan ematen zaien lehen osasun laguntza. Hezkuntzako ikuskariak suizidioaren prebentzionari dira trebatzen. Nafarroko gobernuak Ukrainiako gerraren ondorio ekonomiko eta sozialak arintzeko erantzun foru plana onartu du. Navarra sumak aurkeztu eta geroa babestutako erlijioko irakaslentzako lege proposamena gaitzesten du ELA sindikatuak. Barainainen hizkuntza eskakizunaren ezabaketa baliogabetu du Nafarroko administrazio entzutegiak. Maskararen erabilera barrualdetan murriztuko duen dekretua gaur onartuko du Espainiako gobernuak eta araua asteazkenean indarrean sartuko da. Irujo kontseilaria lekun berdin izan da turismoaren mundu erakundeak herriari Best Tourism Village saria eman baitzion. Doneiakue bidearen parke berriak Iruñako hegoaldeko sarrera birnaturalizatuko du, lorategiz eta landarez betetako 24.000 metro kuadrorekin. 2022ko ekainaren 24a, ostiralean ospatuko da Arizkun herrian Arizkun Rock jaialdiaren 8. edizioan. Milaka lagun elkartu dira Iruñean aberri egunean, bakea, burujabetasuna eta demokrazia Euskal Errepublika leloa aldarrikatuz EH Bilduk deitutako manifestazioan. Bakea, burujabetasuna eta demokrazia Euskal Errepublika lelopean milaka lagun bildu ziren Iruñan EH Bilduk deitutako manifestazioan aberri egunean. Golen zinematika abiatu da martxa eta Sarasate pasealekuan bukatu da ekitaldi politiko batekin. Bertan hitza hartu dute bertze Bakartxo Ruiz, Joseba Asiron eta Izar Hernando EH Bilduko eledunek. Horrelakoa da Ukrainiako errefuxiatuei Nafarroan ematen zaien lehen osasun laguntza. Foremen dagoen dispositibo berezi batek osasun eta migrazio politikek koordinatuta, lehen azterketa medikoa, farmaziako eta pediatriako sorozpena eskaintzen die talde ugarienei. Barbarak tensioa pixka bat altoa dauka eta asteak dira loa ongi egiten ez duenik. 70 urterekin ez zuen inoiz imaginatu Ribneko Ukrainiatik etxetik irten beharko zuenik, eta alaba Irinarekin eta 15 eta 13 urteko Victoria eta Julia bilobekin batera beste herrialde batera ihes egin beharko zuenik. 3.000 kilometro baino gehiagora. Baina hala izan zen, duela egun batzuk Nafarrora iritsi ziren bigarren familiaren garraioari eta kudeaketari esker eta orain Iruñeko erdiguneko etxe bizitza batean daude, ospitaletik hurbil. Leku baketsu batera iristean sentitu zuten lasaitasuna gorabera gaur egun ere maiz bera alaba eta biloba gauaren erdian ernatzen dira eta asaldatu egiten dira larrialdietara doazen ambulantzien sirenak edo Baiona etorbidea burrunbaka zeharkatzen duten polizia autoak entzutean. Sirena hoiek entzun eta argitu eta urduritu egiten dira, airearen aurkako alarmak direla iruditzen zaie, eta korrika joan behar dute ezkutatzera. Orain Ukrainian ambulantziek ez dute soinurik entzuten diren sirena bakarrak bombardaketen berri ematen direnak dira. Barbarak Lourdes Lopetegi medikoari kontatzen dionez, lehen aldiz Mutiloako Foren Zentro zaharrean hartatzen du. Lopetegi medikoa osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuko osasun langiletako bada, eta Ukrainiako gatazkaren ondorioz leku aldatutako personei laguntzen die. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuko larrialdietako zuzendari ordetzak Nafarroko gobernuko migrazio politiken eta justiziaren departamentuarekin koordinatuta oinarrizko arreta eskaintzeko abian jarri den dispositibo berri bada, errefuxiatu talde ugariagoak iristen direnerako. Hala nola, Alsasuko aterpetxean ostatu hartu zutenak, Korellara iritsi zirenak edo autobusetan joan diren guztiak. Horrela, foru komunitatera iritsi berri diren familia ukrainiar askorentzat hau da osasun sistemarekin izan duten lehen harremana.
Mutiloako foren zaharraren instalazio horietan duela pare bat egun arte koronavirusaren pandemiaren erreferentziazko leku gisa balio zutenak Nafarroan orain itxarote gela txiki badago. Ukrainiako familietako neskato mutikoentzako hostailuekin, dosier txiki bat osasun informazioekin eta gorputz atalekin, ukrainieraz eta gaztelaniaz, eta 2 konsultategi txiki helduentzako eta pediatriarako oinarrizko azterketa medikoak egiteko. Hezkuntzako ikuskariak suizidioaren prebentzioan ari dira trebatzen, Besarkada elkarteak emana hezkuntza departamentuko ikuskatzaileek informazioa eta tresnak jaso dituzte ikastetxeetan errealitate horri aurre egiteko. Hezkuntza ikuskaritzako kidek suizidioaren testuinguruaren prebentziori buruzko prestakuntza jardunaldi batean parte hartu dute. Jardunaldi hori Hezkuntza departamentuko bizikidetza aholkularitzak antolatu du. Hitz egin dezagun suizidioaz izenburupean, Besarkada elkartearen eskutik. Hezkuntza departamentuan garatutako jardunaldiaren helburuen artean honako hauek egon dira: suizidioaren arrisku babeseko faktoreak eta berau osatzen duten alarma seinaleak detektatzeko trebetasunak ematea, esku hartzeko estrategiak eta trebetasunak garatzea, eta zentroetako langileak zaintzeko eta laguntza baliabideak eskuratzeko oinarrien proportzioa. Hezkuntzako ikuskatzailek suizidioaren dinamika ezagutu dute, haren jokabide desberdinak, errealitate horren inguruko mitoak eta gazteen jokabide autolesiboei, arrisku faktorei, babesari eta prezipitatzaileei, alarme seinalei edo suizidioaren zaindari jagoleen irudiari buruzko informazioa jaso dute, giza sufrimendua ulertzeko eta laguntzeko oinarria garatuz. Nafarroako gobernuak Ukrainako gerraren ondorio ekonomiko eta sozialak arintzeko erantzun foru plana onartu du. Krisi energetikoari aurre egiteko salbuespen bereziak eta zerga kenkariak, energia berriztagarrien instalazioak baimentzeko izapideak arintzeko neurriak eta Europako funtsen laguntza jasotzen ditu besteak beste. Nafarroko gobernuak foru lege dekretu bat onartu du, Errusiaren inbasioak Ukrainian izan dituen ondorio ekonomiko eta sozialei erantzuteko premiazko neurriak hartzen dituena. Gehien kaltetutako enpresa sektorei, familiei eta herritar guztiei laguntzeko. Foru exekutibak onartutako erantzun foru plana gehien kaltetutako sektoretako ordezkariekin hainbat bilera egin ondoren burutu da. Horien artean aurkitzen dira enpresa elkarteak, nekazaritza erakundeak eta garraio sektoreak. Planaren helburua da herritarrentzat eta enpresentzat energiaren prezioak jaistea bultzatzea, gehien kaltetutako sektorei eta kolektibo kalteberenei laguntzea eta prezioen egonkortasuna indartzea. Era berean, gasaren prezioaren igoeraren ondorioz kostu ekonomikoak eta sozialak mugatu nahi ditu, inflazio prozesua eten eta Nafarroko ekonomia aldi baterako egoera ontara egokitzea erraistu aldi berean, susperraldi ekonomikoaren eta enpleguaren sorreraren oinarriak indartu ahal izateko. Planaren barruan sartzen dira ohiz kanpoko salbuespenak eta zerga kenkariak krisi ekonomikori aurre egiteko. Energia berriztagarrien instalazioak eta Europako proiektuak baimentzeko izapideak arintzeko neurriak. Alokairuko etxebizitzaren prezioaren aurreko mugak, kontratu publikoetan prezioak berrikustea eta bertzea bertze. Erantzun foru planaren asmoa da, estatuan eta Europan jada hartutako neurriak osatzea eta Nafarroko gobernuak dagoeneko abian jarritako beste neurri batzuei batzen zaie. Navarra sumak aurkeztu eta geroa baik babestutako erlijioko irakasleentzako lege proposamenak aitzetsi duelak. Sindikatuak uste du erlijioko irakasleen eta hezkuntzako gainerako irakasleen lan eskubideak bermatuko dituen konponbidea behar dela. ELA sindikatuak Espainiako Estatuaren eta Vatikanoaren arteko akordioak eta Eliza Katolikoari hainbat gaitan bertzea hezkuntzan ematen zaion salbuespen egoera gaitzesten dituela berresten du. Ildo horretan ELAk uste du hezkuntza gaitasun osoa, hezkuntza kurrikuluna eta langileen kontratazioa Nafarroko gobernuari bakarrik eta inolako baldintzarik gabe egokitu behar zaizkiola. ELA sindikatua ez dago ados Navarra sumak aurkeztutako eta geroa baiek babestutako lege proposamenarekin. Proposamen hori aldatu edo osatu ezean diskriminatzailea izan liteke gainerako irakaslekiko. Horregatik guztiagatik ELAk hezkuntza departamentuari eskatzen dio benetako negoziazio prozesu bat egin dezala sindikatuen ordezkariekin.
Sindikatuaren iritziz, prozesu horrek Nafarroko administrazioaren zerbitzura dauden irakasleen berezko araudi guztia bete behar du, gainerako irakasle bezala. Era berean, prozesuak konfesio irakasgaia desagertzearekin batera amaituko den transizio jaso behar du, erlijioko egungo irakasleen lan eskubideak errespetatuz. Barainainen hizkuntza eskakizunen eztabaketa balioagabatu du Nafarroako administrazio entzutegiak. Ebazpen baten arabera 4 lanpostuetan euskara kentzea ez dago justifikatua. Hilabeteak dira Barainaingo herritar talde batek Barainainen euskeraz bizi nahi dugu ekimena osatu zutela. Bertako udalak Navarra Sumak zuzenduta bere plantilla organikoa PSNren babesarekin onartu zuenetik abian jarritako hizkuntza eskubideen murrizketa. Herritar taldeak kritikatu dutenez bertan 13 lanposturik kentzen zitzaien euskeraren ezagutza, hala nola atezainei, administrariei eta ofizialei, jendeari zuzeneko arreta ematen diotenei, lagunakeko atezainei, gizarte langilei edo udaltzaingo agente sortu berriei. Udal plantilla organikoan egindako aldaketak zuzenbidearekin batez zetozela, ulertuta epaitegietan salaketa jartzeko bideari ekin zioten. Eta asteazken honetan aurreratu duten bezala, Nafarroko administrazio auzitegiak uste du Barainaingo udalak ez duela behar bezala justifikatu lagunak udal zerbitzuko atezain 2 lanpostuetan eta kultur arloko atezain 2 lanpostuetan hizkuntza eskakizuna euskera kentzea. Maskararen erabilera barrualdeetan murriztuko duen dekretuak gaur onartuko du Espainiako gobernuak eta araua asteazkenean indarrean sartuko da. Erabili beharko da oraindik ere osasun zentroetan, adinekoen egoitzetan, farmazietan eta garraio publikoan. Maskara toki itxi gehienetan erabiltzeko derrigortasuna bertan bera utziko duen dekretua onartuko du gaur Espainiako ministroen kontseiluak. Araua bihar sartuko da indarrean Espainiako aldizkari ofizialean argitaratu ondotik. Dekretuak azalduko ditu xehetasunak, baina antza denez derrigorrezko izaten jarraituko du ospitaletan, osasun zentroetan, adinekoen egoitzetan eta oro har zentro soziosanitarioetan, farmazietan eta garraio publikoan. Lantokien kasuan laneko arriskuen prebentziorako zerbitzuen eskumena izango da aurrerantzean musukoa erabili behar den ala ez erabakitzeko. Edonola ere Espainiako Osasun Ministeritzak maskara erabiltzea gomendatzen du langileen artean 1,5 metro segurtasun tartea eta lan eremuaren aireztapena egokia bermatzerik ez baldin badago. Ikastetxeetan ikaslek ez dute maskara erabili beharko, baina irakasle zaurgarriei maskara erabiltzea gomendatzen zaie. Bertzetik jende pilatzen den gainerako leku itxitan musukoa janzteko gomendioa eman dute. Irujo kontseilarian Lekunberrin izan da turismoaren mundu erakundeak herriari Best Tourist Village saria eman baitzion. Bisitan Irujorekin Gorka Azpirotza alkatea eta Maria Jesus Aiestaran turismo eta merkataritzako zinegotzia izan dira. Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarieleko kontseilaria Lekunberrin izan da turismoaren mundu erakundeak herri turistiko onenak saria eman ondotik. Turismoaren nazioarteko azokan Fiturren Madrilen. Pasaden urtarrilan egindako ekitaldian Irujo kontseilaria, Gorka Azpiroz Lekunberriko alkatea, Teresa Gancedo eta Javier Fernández, turismoko estatu idazkaritzakoak eta Jose Maria Ayerdi bigarren lehendakariorde eta proiektu estrategikoetako kontseilaria izan ziren. Topaketa horretan, Nafarroko herriak lortutako zigilua sustatzeko oinarriak ere finkatu ziren. Lekunberriko udalera hiltzean kontseilariari harrera egin die Gorka Azpiroz alkateak eta Maria Jesus Aiestaran turismo eta merkataritza kontseilariak. Irujo kontseilariak azpimarratu nahi izan du Nafarroan turismo arloko proposamena harrera zuri eta bere jendeari egiten dizuen lurraldea, ingurumena, ohiturak eta tradizioak errespetatuz, ondo ezagutzea, ehunka jarduera egiteari utzi gabe. Jomuga eredugarri izatea nahiko genuke garapen jasangarrian lurraldearekiko edota personekiko konpromiso duen turismoa. Bisitan sustapen horren baitan dagoena abian jarri da udalerriko Alde Zaharrean barrena oinezko ibilaldi bat eginez, esparruko etxeen eta monumentuen historia ezagutzeko QR sistemari jarraituz. Eta kontseilariak Lekunberrik bere bisitari eta bizilagunei eskaintzen dizkien ibilbide naturalak gozatu ahal izan ditu. Bisitak ixteko turismo gastronomikoaren erakargarria bezala
herri mailan ospetsua den maskarada jatetxeak prestatu dituen plater ezberdinak dastatu dituzte. Done Jakue bidearen parke berriak Iruñeko hegoaldeko sarrera birnaturalizatuko du lorategiz eta landarez betetako 24.000 metro kuadrorekin. Hirigintza gerentziak eta batzordeak amaitu berri diren lehen fasearen lanak bisitatu dituzte. Iruñako Txantre auzoan kokatutako Done Jakue bidearen parke berriak itxura hartu du lehenbiziko fasearen obrak bukatu ondotik. Eta guztira lorategiz eta landarez betetako 24.000 metro kuadroko ekarpen egin dio hiriari hegoaldeko sarreran. Udaleko hirigintza gerentziak eta batzordeak alkatea buru dutela bisitatu dute 2 milioi euroko kostua izan duen lorategi eremu berria. Lanak 2020ko abuztuaren amaieran abiatu ziren, tarte horretan Lakuntza Hermanos SL enpresa akziodunak hainbat lan egin ditu, hala nola lur mugimenduak eta erauzteak dranatze, ureztatze eta argiztapen sistemak instalatzea, pasealekuak berrurbanizatzea eta zolatzea, komunak eta zakurrendako eremuak eraikitzea, hiri altzariak instalatzea eta eremua lorategi hornitzea. Halaber, parkearen ondoan dagoen Josefinen komentuko horma zaharreko junturak bete dira. Hasierako, proiektuan jasotako jarduketa horiez gain lanak egin bitartean hainbat ezustekori aurre egin behar izan zaie, hala nola konbentuaren ondoan aurkitutako odol noria agertu eta berreskuratu izanari, zeina berdegune publiko horretan integratu baita. Izan ere aurkikuntza arkeologiko horrek hasierako proiektua aldatzea eragin zuen, eta Magdalenako zubitik parkera sartzeko plaza berriz diseinatu zen. Plazaren atal hori bukatzeak eremuko obren lehenbiziko fasea amaitzear dakar. Fase horretan bide berria eraiki eta eremua urbanizatu zen 6.935.385 euroko kostuarekin beza kanpo. 2022ko ekainaren 24a ostiralean ospatuko da Arizkun herrian Arizkun Rock jaialdiaren 8. edizioa. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.